Nortzuk izen ziren zure aita eta ama, izen eta bizena? Nire aita zen Roman Kenner Elorza. Eta nire ama Maria Teresa Borras Gisbert. Oso kuriosua da, ze ezagutu ziren gerraren bertan. Nire aita derrigorrez mobilizatuta Gasteizen altzamenduak irabaziztuelako, mobilizatu zituzten gazte guztiek eta nire aita tartian, eta nire aita bialdu zuten justo Kataluniara. Nire ama bizitzen zan Gandesako herrian, Tarragonako probintziaren Gandesako herrian. Kasualidadeaz, Gandesa izan zen Ebro batalla famatuaren zentro izan zen. Izan ere, hor egon ziren, lehenengo frankisten ofensiba izan zanean, Ebro pasatu eta Gandesan ipini zuten kuartel generala. Gero errepublikanoek ofensiba bat egin zuten, pasatu zuten Ebro ibaia, eta Gandesan ipini zuten kuartel generala, eta hirugarren ofensiban ja definitiboa izan zana, frankistek hartu zuten berriro be Ebro pasatu eta Gandesa hartu zuten. Orduan nire amaren familia lehenengo ofensiban oinesian alde egin zuten Gandesatik. Eta hartu zuten Teruelerako bidea. Bide horretan frankisten bombardeoak jasan behar izan zituzten, eta ailegatu ziren azkenean Alkainizera. Kasualidadez, Alkainizeko ospitalian nire aita ipini zuten, administratibo ikasketak zituenez, ipini zuten arduradun moduen, intendentzia arduradun moduen. Eta nire amak lortu zuen lana ospital horretan sukaldean, patata xuritzen eta janaria egiten laguntzen. Eta hor, bizitzaren gauzak eta kasualidadeak hor ezagutu ziren nire ama nire aita, eta hori izan zen 1917an. Eta 1919an, gerra amaitu baino 2 hilabete lehenago eskondu ziren. 1917an ezagutu ziren. Eta 1919an, urtarrilaren 19an, eskondu ziren Gandesako elizan, nire amaren herriko elizan.